Scottek brindis bat proposatu zuen olearen omenez. Cosmopolitan kopak gora. Bostek jasnik grabatu zuen eszena bere kamerarekin. Bere bizitza grabatzeko ohitura zuen jasnik. Bere bizitzaren dokumentala ari da egiten 82 urteko zinegile txekiarra. Bizitza bera bezain luzea izango dena. Jorge Luis Borgesek aipatzen duen mapa hori bezala. Maparik perfektuena. Horren perfektua ezen munduaren tamainakoa baitzen. Festa bukatu zen. Agurtu ginenean, Borgesek esaldi bat esan zidan. Ezer ez da gertatzen alferrik. Edozerk piztu lezake oroimena. Usainak esate baterako. Garbikari baten usainak. Aitarengana arreta intentsibora joaten ginenean, beti zegoen usain bera. Garbikari baten usaina. Urte andana igaro eta gero, usain bera hartu nuen Bilboko jatetxe bateko komunera joan nintzenean. Orduan esaldi bat etorri zitzaidan, batean. Ez du merezi berriz ere operatzea, zirujauak esan zuena. Esaldi latz hori bota zigunean, garbikariaren usaina hartzen nuen. Irailaren 21 egin behar izan zioten proba aitari. 19 egun zeramatzan arreta intentsiboko unitatean. Egunero egiten genionez bizita, ematen zuen ahaztu egin zitzaigula egoeraren larritasuna. Bihotzeko ebakuntzak egin eta larri egondakoak egun gutxi batzuetara plantara jaisten ikusten genituen. Aita ordea, hantxe zegoen, ez atzera, ez aurrera. Eta horixe zen medikuak kezkatzen zituena.